Orain dela oso gutxi arte, haurren transexualitatea pentsa ezina zen. Eta oraindik ere, askotan burua eta mingaina trabatu egiten zaigu. Transexualitatearen kontrako, edo transexualitateaz, esango aldut ondo. Sexu aniztasunak oparitzen digun konplexutasunaren barnean, gertaera simple batetaz ari gara. Badaude zakila duten neskak eta vulba duten mutilak ere. Haur eta gazteen sexualitatea eta transexualitatea ulertzeko hitzordu bat dugu UEUko udako ikastaroetan. Bertan, oinarri kontzeptualak eta ikerketa berrienak ezagutzeaz gain, lehen eskuko kontakizunen bidez, errealitate honetara hurbilduko gara eta batez ere, haur eta gazte hauen bizitza prozesuak laguntzeko tresnak eskuratuko ditugu. Estepan, mila esker bihotzez, beste kazetari asko bezala, errealitate honen ezagutza komunikabideen bidez zabaltzeagatik. Hori bai, mingaina eta burua askatzeko, izena eman lehen ikastaroan lekurik gabe ez gelditzeko. Nik dakidala, pirritxek, porrotxek eta marimototxek izena eman dute dagoeneko, nahiz eta haiek funtsezkoa ederki dakiten. Badaude, zakila duten neskak, eta bulba duten mutilak. Diren eta garen bezala, onartzea eta maitatzea da behar dutena eta behar duguna. Beraz, badakizue, Iruñean ikusiko gara, haur hauen zoriontasuna eta irriparra kontu oso serioa bai da.